pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Sofia, musika maite zuen Beia. Sofia landan bizi da. Musikak txoratzen du. Ikaragarri gustatzen zaio abestea. Eta bere familia eta bere lagunei kontzertuak eskaintzen dizkienean, pozarren entzuten dute. Egun batean, egunkaria irakurtzen zegoenean, zera irakurri zuen. Ara, musikako txapelketa garrantzitsu bat antolatu zutela. Eta gainera, herrialde guztietako orkestrak gonbidatuta zeuden. Ara! Parte hartu nahi dut, esan zuen Sofiak. Ziur orkestraren batean lana aurkituko dudala. Baina etxekoak ez zeuden hain seguru. Eta hirira joan nahi duzu? Galdetu zuen bere amak kezkatuta. Eta bakarrik utziko gaituzu? Esan zuen pixka bat haserre aitak. Eta gure gaueko kontzertuak, jo! Esan zuten bere lagunek. Entzun, esan zuen Jorge zaldi zaharrak. Denak pixka bat beldurtuta gaude, egia da. Baina Sofiak arrazoi du. Talentua dauka eta saiatu egin behar du. Noski baiet. Jorge zaldi zaharrak denak konbentzitu ditu. Eta azkenean iritsi da eguna. Iritsi da Sofia hirira joateko eguna. Eta horregaitik denak lagundu diote geltokiraino. Tren geltokiraino. Urduri daude denak. Sofiak hiriko planoa eta egunkaria erosi, eta tren geltokiko kafetegian eseri da kafetxo bat hartzera, eta egunkarian datozen lan eskaintzak irakurtzera. Ara, orkestra askok musikariak behar dituzte. Eta lan eskaintza pilo bat irakurri ondoren, hauxe aukeratu du. Irrifar dizdiratxoen orkestra haundia. Gainera, gertu dago, goazen ba! Sofiak txirrina jo eta atea ireki dute. Lanagatik altzatoz maitea? Galdetu dio atea ireki dion Lehoiak. Bueno, egia esan, ez geneukan belar jalerik kontratatzeko asmorik, baina tira. Hemen zaudenez, pasa aurrera nahi baduzu. Sofiak begiradatxo bat egin dio barruan daudenei, eta nork ikusi ditu. Irribar dizdiratsuak zituzten denak. Otsoa, tigrea, lehoia, hartza, krokodiloak. Eta azkar batean handik korrika alde egin du Sofiak. Sofiak egunkaria hartu du berriz ere. Eta esaten dio bere buruari. Arreta gehiago jarri behar diot. Orkestraren izenari, haze sustoa, eta irakurtzen jarraitu eta gero, hauxe,
izena ere polita dauka. Belar jale musikazaleak. Ni belar jalea naiz, beraz, goazen. Sofiak ate aurrean dagoenean txirrina jo du. Eta atea ireki dutenean, honelaxe galdetu diote. Lanagatik altzatoz, maitea? Bai, sentitzen dut bihotza. Guk pisu gehiagoko musikariak bilatzen ditugu. Pisu gehiago? Sofiak begiradatxo bat egin die barruan daudenei, eta hantxe zeuden hipopotamoa, elefantea, errinozerontea, eta handik joan egin behar izan du berriz ere, eta esaten dio bere buruari, zer ikusi dauka pisuak musikarekin. Egunkaria irakurtzen jarraitu ondoren, hauxe aurkitu du, hausnarkarien musika taldea. Nik hausnartzen dut, esan du Sofiak. Goazen! Sofiak timbrea jo eta atea ireki dute. Lanagatik altzatoz. Sentitzen dut maitia, guk tamaina handiagoko musikariak bilatzen ditugu. Sofiak barrura begiratu eta goruntz zapaiaraino iristen ziren lepaluzeak ikusi ditu. Eta etorri den leku berdinetik joan egin behar izan du. Zer ikusi du tamainak musikarekin, esan du pixka bat azerre Sofiak. Egunkari hartu eta segituan aurkitu du beste orkestra bat. Adardun musikarien musika elkartea. Nik adarrak ditut, esan du Sofiak. Goazen! Txirrina jo du Sofiak, eta atea zabaldu diotenean, segituan galdetu diote, lanagatik altzatoz? Bai, erantzun du Sofiak, sentitzen dut maitea. Guk adardun, baina adar handiagoak dituztenak bilatzen ditugu, sentitzen dut. Eta Sofia handik azerre zamorratuta atera da. Zer ikusi dute adarren tamainak musikarekin. Jo! Egunkaria hartu du berriro eta orain asmatu dut, esaten du Sofiak. Behi musikarien elkartea, ni behia naiz, eta hantxe joan da. Ate aurrean dagoenean, txirrina jo du, eta atea zabaldu diote. Eta hantxe ikusi ditu barruan, behi pila bat, denak behiak ziren, denak. Eta segituan, behi bat zuzendu zaio. Ez da pentsatu ere, ez, gure orkestran behi marroirik ez, eta atea muturren aurrean itxi diote. Zer ikusi ote du? Koloreak musikarekin. Egunkaria irakurtzen jarraitu du. Asperen eginez. Behi bertutetsuak. Ni behia naiz. Eta pixka bat bertutetsua ere ba naiz. Eta hantxe joan da. Atearen aurrean jarri
eta txirrina jo du. Lanagatik altzatoz. Sentitzen dut benetan, bihotzez, benetan maitia, baina ez zara nahikoa dotore gure orkestrarako. Agur maitia sentitzen dute. Azorre bizian atera da Sofia. Nola? Zer ikusi du dotoreziak musikarekin. Ea ba. Zelako pijen taldea. Esaten zuen egunkarian beste orkestra bat aurkitzen zuen bitartean. Eta aurkitu zuen, behi zoroen taldea. Hauxe bai, ni behia naiz eta amorroz zoratuta nago. Eta hantxe joan da. Txirrina jo du. Eta atea zabaldu diotenean, barre eta algarak entzuten zian toki guztietan. Kaixo maitia, lanagatik zatoz, oso ondo, zatoz, aurrera, aurrera. Etorri, geroz eta gehiago izan, geroz eta hobeto pasako dugu eta. Zatoz, etorri maitia. Sofia, harrituta geratu da. Baina, zer da hau? Denak txoratuta daude, baina oso txoratuta. Eta handik lasterka batean alde egin du. Egunkaria irakurtzen jarraitu du, baina nekaturi zegoen Sofia. Txakur ausarten taldea. Katu urrumakurrak. Zertarako begiratu gehiago. Hoberena, etxera itzultzea izango da. Alperrik da, esaten du Sofiak burumakur. Triste, geltokiko kafeteiko mai batean jarri da. Eta zerbitzaria etorri zaionean, eta hain triste ikusi duenean, honelaxe galdetu dio. Zer emakume, ez aldoa ondo gauzak. Eta Sofiak, gertatutako guztia dena kontatu dio, hasieratik bukaeraraino. Ez neu bat ere harritzen emakume, esaten dio zerbitzariak. Ni neu ere musikaria naiz, eta zuk bizi duzun hori nik ere bizitu dut. Jendeak ez du musikaz txintik ere ulertzen. Niri ere aitzaki piloa jartzen zizkidaten, belarriak luzeegiak nituela, ilea motxegia, ilea luzeegia, ez nuela kolore edo pedrigi egokierik. Ni ere oso haserretuta azkenean etxi egin nuen. Eta Sofiari gauza bat bururatu zitzaion. Zergatik ez dugu gu geuk orkestra bat sortzen. Ez dugu inor kontratatuko, ez bada bere talentuagatik. Utzi dazu nire burua aurkezten. Ni Sofia naiz. Eta zerbitzariak oso pozik erantzun zion, ideia bikaina iruditzen zitzaiolako. Bai noski, ni Telonius naiz, eman bostekoa. Eta elkarri bostekoa eman, eta pozik orkestra sortzeari ekin zioten. Sofiak eta Teloniusek iragarki bat jarri zuten egunkarian. Eta egunkari horri irakurri zuten musikari pila bat, denak etorri ziren Sofia eta Teloniusekin hitz egitera. Denek erakutsi nahi zuten beraien talentua, eta Sofia eta Teloniusek musikari bakoitzarekin behar zuten denbora eta goxotasuna hartzen zuten.
Denbora tarte baten ondoren, azkenean 4 musikari bikain aukeratu zituzten, eta oso pozik zeuden. Ni ez ninduten hartzen argalegia nintzelako. Niri ez zidaten kontratatzen egurrezko hankagatik, pentsa. Niri potoloa nintzelako ez zidaten kontratatzen. Niri sentibera egia izateagatik ez zidaten kontratatzen, esan zuen Otsoak. Sofiak musikaren lagunak izena jarri zion orkestrari, eta noski txapelketa irabazi egin zuten. Badator txoro-txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com. Kaixo lagunak, zer modu zaudete? Gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue zuen marrazkiak helbide honetara. Eta gero, denak elkarrekin gure saioan ikusiko ditugu. Ados, marraztira! Gorputza ere astinduz batetik bestera. Begitaka goaz, txisloak hartuko baitu. Amets magikoak biziz diar ikusiko zaitu. Bukatu da eguna, bukatu da lana. Nekatuta gaudeta, bagoaz lotara. Bihar arte laguna lotara. Izarrak piztu dira lotara. Guazen txikik handiak, eguna amaitzera doa. Guazen goxo-goxo lotara. Beno lagunak, oratzeko garaia iritsi da. Hortza garbitu dituzue? Ez ahaztu, oso garrantzitsua da. Goxo-goxo, ohean sartu eta bihar arte amets politak egin geratu gabe. Bihar indartxu jaikitzeko lo asko egin behar dugu. Bihar arte laguna lotara. Izarrak piztu dira lotara. Guazen txikik handiak, eguna amaitzera doa. Guazen goxo-goxo lotara. Guazen goxo-goxo lotara. Guazen goxo-goxo lotara. Arte laguna. Badator txoro-txaranga eta di iporruren Euskal Herriko bira. Zure herrira joatea nahi duzu? Jartzaitez harremanetan kiliklon.comen. Dantza eta musika gustoko badituzu, etzazu aukera hau galdu. kiliklon.com.